Gurera ator, Desira taldea! Gabon eta ongi etorri bioi. Ondo? Zuek zarete Desira. Baina egia da, Desira talde oso jaio berria dela. Egia esan egun batzuk besterik ez. Bai. Zer da Desira? Bueno, Desira, pasaren ostiralean, oso talde berria da, pasaren ostiralean argitaratu ginen gure lehenengo abestia. Eta, bueno, gure taldekideok ederki ezagutzen dugu elkar, ze 5 urtean zehar, ibili gara Espainia osoan zehar, Euskal Herria baino gehiago. Bai. Bon Joviren abestia kantatzen, Bon Jovi tributo... Bon Joviren tributo bat, Bon Jovi. Igual ez dago nahi gozai bat baino gehiago. Bai, bueno, Bilbokoak gara, eta horiek ez ziren gure abestiak, eta kristongo guak geneukan gure abestiak, gure talde propioa sortzeko, eta euskeraz, noski, eta hemen gaude. Eta hori da Desira, hori izango da hemendik aurrera, ze ostiralean jaio zen ofizialki Desira taldea. Esan duzu, lehendabiziko kantua ja badukagu, zuzen, zen handuena? Eta kantuarekin batera, bideoklipa ere, bai. Eta kasualidadez, bideoklipean agertzen dira, eta gurera datoz, berriz ere, nire Aliasetan, aia da, gabo! Haupa Desira, eta kontu eta zemat historia eta zemat kalapita batez ere, zuek grabatutako bideoklip horren arira. Alias, zergatik sortu du hainbesteko ikusmina zuzen taldearen bideoklipak? Bueno, barri da hona, Naiara eta Bilok protagonista gehalako, baina gero esan behar da, taldea ere itzela dala, kanta oso politia dala, eta, bueno, nik uste bideoklipa Julen ondo dago, Bideoklipa ondo dago. Ondo dago. Bideoklipa ari zareteia ikusten iruditan. Zer da gutxi gora bera, Naiara gago, bideoklipak kontatzen duen? Begira, zer pasatzen da bideoklip horretan? Nerean erekin ikaragarri maiteminduta dagoela, eta bazen garaia Euskal Herriak jakitea, hala da, horrela pasatzen da, egunero horrekin bizi beharra daukat, orduan nerean erekin maiteminduta nago, baina ni... zaki, pixka paso egiten. Bai, enaiz konturatzen, ez diot kasu gaiagirik egiten ere, eta gero bat batean, ez dakit nola, baina... Igual, itxoin! Aurreratuko dugu, ez? Ze Kupido tartean dago, nik ezin detenez Julen, Kupido kontratatzen dut, Eki Arrietak egiten du Kupido. Eskerrik asko, Eki Arrieta da Kupido. Eta bera kontratatzen dut dainan, punteri txarra du oso. Ez du asmatzen. Orduan azkenean ja... Azkenean ja, zehozte pasatzea. Bai, ez du aurratu nahi, ez pasu Oneako edo txarreago. Nerea, zuek zarete bideoklipeko protagonistetako batzuk, Desira, noski, zuek zarete beste protagonistak. Nik hor daukat prest, bukaera. Erakus dezakegu bukaera? Bueno, bai? Eman. Imanol, zuk ere ikusi nahi duzu nola amaitzen den, zuzenen bideoklipa. Hauxe da, bideokliparen amaira, begira ikusi. Horregonda arrimazio bat ez behin bitan. Eta urrazuna zuten. A ber, ez dira bertzen da, zeatik hainbesteko misterio eta hainbesteko gogazten. Julen eta Jonek esan digute 1000 aldiz gutxinez, noiz iritsiko zen musua eta noiz ikusiko gendun. Beraiek eman dut elkar? Nei ez egin interesatzen. Baina, bueno, bai. Naiara nekin ere da superborde. Nun kontratau dezu Kupido? Orain ez da dira erritmoa. Kupido ez dituzten dira baten golasak. Zu nahiko lan daukazu Antxonekin. Ja. Zentratu. Bueno, venga. Baina heldu ondo. Total, hau dena zertarako, hau dena itzakia besterik etzen. Gaur Desira taldekoak ekarri eta batez ere Desira taldekoak entzuteko. Beraz, gu isildu egingo gara, zuen erazten autokia aurrera mutilak, Desira zuzenean! Uta osuan
nabiltzuratzetik, behitu kupido gixakua suizidatzear, mila aldiz zuri den aitortzekotan, zorian. Zurekin bat natorrela, bosta xola zertan, zure amua, plateriko xoena, esnatu eta ene bizigarria, zeu zarela. Suave baina zuzen, zuzen, bihotza blindatuta badazpada, zure gana zuzen, zuzen, behingoz barrena, ustu beharko, dantzan gerturatzen, somatzen banauzu, urduritzen zara, harrapatu zaitut, gaur aitormenaren, egun alda izango, ala beharrari, laguntza bihot eskatu. Zure begirada topatzen, eskua baztantzen, birakin da zu aurrean. Gaur gau zerua, zeru izartxua, bi paso keio, kalimotxo segidan edan, lasaitzeko, besitzasteko zapatak, lurretikan, zugandik zuganakotar, zean harrapatuta, ez dago inor, enteratu ez denik, guztiok, zu izan ezik, zu izan ezik. Suave baina zuzen, zuzen, bihotza blindatuta badazpada, gana zuzen, zuzen, behingoz barrena, ustu beharko, dantzan gerturatzen, somatzen banauzu, urduritzen zara, harrapatu zaitut, gaur aitormenaren, egun alda izango, ala beharrari, laguntza diot eskatu, zure begiradak topatzen, eskua laztantzen, biragin da zu aurrean. Desira taldeko bi mutilak gaur hemen, ados, hau izan da gure kaxan abilera, urrengo aurkezpen kontzertua, non, noiz? Ba, taldea aurkezteko lehenengo kontzertua izango da Bilbon, Kafe Antzokian. Azarobako gitabian. Azaroren 22. Zuzena. Azaroren 22. Eta hortik aurrera hasiko gara jiran, Ja, ba, Donosti, Iruña, hori adi egon behar duzue, Bai, egongo gara. gure sare sozialetan eta web orrialdean, eta hola. Donostian hasi eta munduan barna jiran. Desira taldekoak gaur gure kaxan mutilak eta neskak, eskerrik asko eta